alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Bueno, Amets, jazta, heldu gara bigarren programa honetara, berez 0garrena eta gero lehenengoa dena, ez? Bai, gero esplikatuko dugu, edo inoren historian sartuko gara ja, bestia zen historia aurretiko zerbait, Big Bangaren aurretiko zerbait. Eta... Zer ote dago Big Bangaren aurretik, Jainkoa? Jainkoa existituko litzateke Big Bangaren aurretik? Obviamente, hori da, kristaue defendatzen dutena, ez? En todo caso, pixa zientifikoa dienak, izango lukete Big Bangaren aktibatzaia litzakela Jainkoa. Eske karta hau da pixa. Jainkoa ez, Jesus Christ. Karta hau, haindikan ez dugula esan ze karta den, badakizuten hektarotan inguruan badakizute, bino, karta hau da pixkaten plan de nola da, eske, bueno, Biblia, hagase la luz y se hizo la luz eta bai guztia, igual da karta hau pixka. Igual da Jesus Christ, ez da izango. Bueno, sartu baino lehen, Amets, zertan zabiltza zemuz, oan dela bi aste egon gineanetikan. Ba, oso ongi egia esan, bueno, bai, zakit. Gaur nator pixka, eta justo, hasi genuen inproa eta aurrekoan egon ginen, aurreko saioan orain sarrera, ezakit zer, eta erabaki genuen letrak eta jartzea alderantzizenak, eta negoatu zidan asko Formol konpainiaren album antzeslanari, eta gaur nator pixka, horren omenez kamisetakin, agian, apika. Plena ezin degulain zumaz, dakazu haien kamiseta ez? Postedizia, baina igual ez du bingo. Ez du bingo postedizioa, ez lan asko dakagu, eta etxu bira, esan duzun horrekin, ez du bingo postedizioa zeren, duela pare bat aste ginen hemen grabatzen eta igoen historio bat Instagramen jartzen zula gauzatxoa datoz. Ba, nik bako sensazioa gauzatxoak gainetikan ari zaizkiela pasatzen, bakizu apisonadora baten moduan. Sensazio hori da. Geratu bideia. Ostia, udaratik gentozen, iraia zetorren, ze gustora, jaurrian gaude, eta esan, ikuste guztion dikan, bero tala iten dula giroa, baina sensazioa dakat atope hasi gala. Eta aizea dela, ja ikasturtea gainetik pasatzen, ja dakat gogoa bukatzekoa, eta de hecho, nagoia fantasiatzen asko eta oso fuerteki oporren inguruan. Eta ez, bai, serio, ez zakoak, serio. Urrengo udara, ja? Urrengo dara, ez da bestegatzen, ez? Espero, ez da, behatzi ja etxo, esango dut, ze? Ni bai, ni banago pixeta horrela. Azkarregi jutea da. Ezagit, gaurko kartaren energiaren ia ezer ez daukat. Vale. Bueno, alere, esango dizut, ekarri zuela sorpresatxo bat. Vale. Ez dakizun zerbait ekarri zuela. Bino, hain erakutsi bat egaztu? Ez, gero. Oengoz, beste gabe. Vale, ze asingo geha, ze? Asingo ba? Ema usarrera? Bai. Dale, bai. Maziozu. Metxe. Bere aurretik dena zen iluna. Tximista bat agertu da ezer ezazenean. Zerutik lurrera doana. Mugimendua, argia, ekintza. Lehen aukerarik ere zegoen tokian orain ideiak egikaritu daitezke. Dena da posible, dena duzu eskura. Martxan jarri besterik ez da falta. Ametxetan nik aukeretzaitu bestiak, berez, ametxek asko zeztentu goi emango dio kontu guztiaren nik baino, nik jartzaitut gustatzen tezkialako eta listo. Uste, arrazoi nahiko ona eta soberakoa dela. Abestiak jartzeko baina... Adostu genuen izan zen, aukeratuko genitula kantak pixkat zentzu bazekatenak karta bakoitzaren energiarekin. Eta gertatzen dena da, nik egiten dudala, saiatzen naizela, eta egoitz egiten duena da, enkajatze horren barruan, malguago bihurtu, gero eta malguago bihurtu, ez zer sartu daiteken energia horren barruan. Osea, pedazo cabrona esango nuke, baina, ez dut esango.
Bueno. Bai, ados ez nago adostutako horrekin, zeren ez dakit guztiz adostu genuen edo ez. Baina, bueno, esan dezagun nik bat dakatela metodo bat eta zuk beste bat. Abesti hau iruditzen zait bat dela oso gaurko kartaren energia dauken karta bat, delako hasiera bat. Eta etortzaite burura batez ere parranden hasiera. Da zaudenean fresko-fresko eta zaudenean elementu guztiak como zure alde eta ez, oso energia honekin zaudenean. Abesti iruditzen brutala dantzan hasteko. Osea, zuretzako, bueno, ez dugu esan, gaurko... Txo, notik ez? Vale, Aber nintzen duzen zein ze hemen atzen dazkauden denak. Dazkazu hemen, 22 kartak. Orduan, bueno, dakizunez, zerotik hasi orduan, lehenengo litzake gaurkoa. Zein izango te. Baina, bueno, esan ezago daka karta honen energia. Osea, zu karta honen energia lortzen duzu parranda hasierako testu inguruarekin. Ba, bai. Besteak beste, bai, ez zerratik ez, bai. Bueno, ontsi bertan okurtu zen, binen duzet, bai, ez, osea, uste parrandan hasieran, edo, bueno, ez du zertan izan parranda ez da inolako, izan daiteke eguneko gaueko dena delako. Zaunean fresko eta zaunean, como, hostia, espektatiba, bueno, ez azkatu izugarrezko espektatibak, baina bazaude gogotxu eta zaude, como ez, freskura horrekin, eta elementu guztik aldeko dituzu. Momentu horretan, a ber, gero da batzutan, diela, jo que gertatzen da batzuan konpromisotikan egindako parrandak edo dena erako planak egotea, eta esatea, bueno, pues igual gaur ez dago dena nire aldeko. Baina motibata eta pozizua denean eta ez, gogotxu zain ontarako badazazu elementu guzti zure alde. Orduan, karta honen energiarekin zaude. Eta niretzako da, The Prodigyren Hot Ride. Osongi. Baiet. Osongi iritzen Hombre, zait. zelagarri. Vale. Bueno, venga, zen da gaurko karta. Nik esango dut, bueno, gaurko karta da lehenengo karta. Da aztiaren karta, gazteleraz magoa izango litzatekena, edo ingelesez magician. Ikus dezakegu hemen, lehenengo ingo dugu, aurrekoan ingen bezala, honen deskribapen visual bat, egoitzek egin nahi baldin badu eta nik egin dut energiarena. Edo? Bai, nik ite dut aurkezpenaren kontua. Vale. Aurren daukatzen karta da lehenengo karta, bai? Gogoratzen zate hau lehenoko irudien nola ikusi dugun 0 kanpo eta lehenengo hilarako lehenengoa da. Zazpiko ze horretan, ez? Multzo horretan, orduan. Da, azti bat. Azti bat, fondo hori baten aurrean agertzen dena, dau jantzita txuriz, tunika moduko batekin, ez? Tunika maindire batekin, izan daik ere bai, ez? Izan daiteke. Izan daiteke, maindire batekin, soka bat zean gerrien jarria, eta gainean dauka beste maindire gorri bat ez. Ze bat, txaleko handi bat bezala ez, gorri den ere bai, ez? Zoraite, tapaki bat. Orduan, badauka eskuak goraka, kandela batzuk bezala eusten, ez? Barita edo zerbait horrelako moduko bat eusten, eta beste eskua dauka beraka seinalatzen. Orduan dago, diagonala moduko bat egiten, guetikan berakoa, ez? Lurra eta, bueno, gero batzu gehiago osatuko ez da simbolismoetan, baina, bueno, ez, como lotura hori egiten, ez? Goikoa eta behikoa, hau da, bien kanala izango hori bezala. Da, personaje bat, hontan ere ez dakigu, ez dakago oso argi, ez? Gizonezko emakumezko den, usten dute androginia puntu hori, egia da, bale, ados, ametxek horrela egiten dugurarekin, orduan esango dugu androginia puntu hori apur bagen dituz maskulinoagoa dela. Eta gero, aurrean dauka mai bat. Eta maiaren aurrean, hainbat lore, arrosak esango nuke diala, eta gero baitere liliak, ez? Txurioiek, azpikoiek, igual liliak, lili txuri batzuk. Claro, hemen elementu interesanteak agertzen dira zeren tarotak atzo ikusi genuen bezala, eta barkatu, dela bi aste aipatu genizuen bezala, 4 elementu ditu arkano txikietan. Batetikan bastoiak, ostean kopak, ezpatak eta urreak. Eta lehenengo karta honetan agertzen dira elementu guztiak. Hau da, agertzen dira bastoiak, urreak, ezpatak eta kopak, nun bai gainean. Eta hauek denak baitare pista asko ematen dizkigute zearen karta honek esango digunaren inguruan, ez amets? Bai, orduan energiara pasako gara. Karta honen ezaugarri nagusiak zeintzu diren, bere esanai aldetik nolabait esateko ez. Goitzek aipatu duen bezala, hemen daukaguna da lehenengo karta. Hasiko naiz, igual, esplikatzen zer den lehenengoa eta zer nahi duen esan ez. Batak, azkenean, zeroan hasten gara ze aurretiko ez, gertatu aurretiko historia baten aurrean, eta hemen ja, eroa, nolabait esateko, eroak salto egin du eta ipuin batean sartu da. Eta orain ja, jungo da, arkano nagusi, ibilbide bat egiten ez, eta hau da lehenengo orduan. Esan dugun bezala, ezer ez zegoen toki horretan, orain batean zerbait dago. Eta bat horrek simbolizatzen duna da energia bat. Nik imaginatzen dut bola bat bezala, pixkat energia bola bat bezala, ez daukana ezer definitua mugitzen dena eta beroa botatzen duna,
Eta esaten dizuna dena dela posible, dena potentzialidadea dena, eta edozein norabide hartu dezakena, ez? Esaten dizuna da, egin daitekeela. Eta hemen ikusten duguna karta honetan, irudian deskribapena ikusita, da ona da, pentsamendu ziren edo ideien munduan, hau da pixkat Platon ideien munduarena, pero bueno. Esan zergatik, zeren ideien mundua eta gorputza, ez? Osea, Platonen baita ere azten da apur bate ideia eta gorputza eta parte, ez? Arrazionala banatzen. Bai, nahi duena esan da, ideien mundua, hola esan da. Bale. Pentsamenduen tokitik ez, existitzen ez den hori, eta goian dagoen hori, azkenean baritak esan nahi duena ez, boterea edo magoaren gaitasuna, lurrera ekartzeko gai da eta materializatzeko. Horrengatik ditugu lore guztiak eta zea guztiak esan nahi dulako bihurtu egiten dira ikutu eta sentitu daiteken zerbaitetan, ez? Eta horretarako zer du dauka eskura izan daiteken guztia. 4 elementuak arkano txikitan ikusiko ditugunak aurrerago. Askoz aurrerago, de hecho. Askoz aurrerago. Agian ez ditu ikusiko, izatez. Ez, bai. Ikusi nahi ditugu, gogo bat badago. Eta orduan elementu bakoitzak esan nahi bat du, ez? Sua, ura, haizea eta lurra. Kapitan Planet, gure, eske, me encantaba ze hori. Tiotza falta da. Eta, orduan, hoiekin guztiekin edo zer egin daiteke. Orduan, energia honek esaten duna da, nolabait esateko, asteko gaitasuna, potentzialidadaren gaitasuna, eta edo zer egiteko horren... Txispazoa litzak ere, bai, ez? Bai. Txispazo bat. Eske gero, beste kartea, berez, eske batak dauka txispazoren kontua, osea, berez, gero palo bakoitza zentzen behiratzen ez, como asek daukate txispazoaren elementu hori, ez? Kortea da, txispazo hori daukate ez. Oso, no? Zer gehiago? Nahi ezagit, zer gai okurritzen zaizu zuri... Karta honen inguruan? Nik esan nahietara, ja, aztiaren inguruko hausnarketetan sartuko nuke. Zer nahi zu aipatu? Ez, horrela ondo? Ez, aipatu dezakegu hemen, adibidez, badula, ez, ilusioaren kontua, azkenean aztia da, ez, eta aztiak badu, ezakidana dago, hausnarketetan sartzen den, hemen sartzen den, ez, azalpenean. Aztiak baduela ilusio puntu bat, eta orduan existitzen ez den horretan sinisten duelako, eta erreala ez den horretan sinisten duelako, eta antzerki edo hori guzti hori egiten duelako, erreala den zerbait sortzen da, ez? Ibilbedin, kolpatu, Aitzurarena. Aitzurrarena ditzen da. Bai, aitzurarena ditzen da. Oso bestiokia, ez? Hain zuzen. Bai. Magoaren energiarekin bat joana. Nire zait. Zer da zuretzako magoaren energia? Ze kasu praktikotan identifikatuko zenuke zure bizipenetan edo egoeraren batian aztiaren energia? Nik lotuko nuke batez ere, ondela bihaztitzen genuen zearekin, eroaren kartarekin, horrek balimoko energia bat
egitera zoaz eta ez duzu energia oso inozente bat egin zoaz eta ez duzu zalantzan jarriko zer dagoen zer datorren amile eta ero. Hau da niretzako, horren osten daukazun, ziurtasun bat, bulkada bat, ez dakit, lehen aipatu dugu ez, ze bat, zartako bat edo txispazo bat edo... Nik hemen identifikatzen dut asko, ez dakitzea adibidea jarri jendeak identifikatzeko. Nahi okurritzen zait, lehenengo aldiz drag queen bat travestitzen denean. Osea, dela kanpotik ikusita, edo berak bere burua 5 urtetara ikusita, esango dula, ze puto kuadro, enekien makillatzen, arropa zen, merkezurrekoa eta mamarratxa total, bino momentuan sentitzen dela kaleko gauaren erregina eta bapatian dakala pose bat, ez? Osea, ni munduaren aurrean eta ea zenek esaten dian zer. Eta nik magoaren energia bai identifikatzen dut asko, ez da niretzako energia garatu bat, ez da horrengatik da ere ez, aztia, ze ez da benetan lan bat eta prozesu luze bat da, hasiera batean, baina bai dauka potentzialidade hori eta indarrez dena mugitzeko gai den energia hori. Eta identifikatzen dut lehenengo aldi guzti horiekin, ez? Eta uste dut jende askori gertatuko zaiola berdintzait bai antzerkian, bai gauza artistikoak gorritzen zaiz, baina lehenengo aldi zerbait entzunean eta benetan sentitzen zunean eta hor zaudenean eta dituzun elementuekin nahikoa dakazula, ez du zertan esan nahi, 4 elementu horiek ez dute zertan esan nahi edo zer gauza lortu dezakezula literalki edo zentzu materialean, baizik eta daukazun horrekin ja kapazea laiteko zuk buruan edo irudikatzen zun hoi. Podcast hau da. Magoan energia. Gaur, kapitula hau. Urrengoan izango da, urrengo energia esango du podcast hau da. Hau, saio bakoitzen esango dugu. Podcast hau da. Ez, baina justu zuk aipatu dituzun gauzarik, daudela, osea, nik uste saio batzuk barru hau ikusten dugunean lehenengoak ikusten ditugunean edo ez, entzutu baitugu izango dela como mamma mia, que fue aquello. Eta ez, hau energia derri. Bueno, pues hementxe gatoz kontatzera eta ia gustatzen zaio jendeari eta beste laguretzak egiten dut punto eta ze guai, ez? Baina dago hori ere bai, ez? Bai, badu gaitasun magnetiko bat, esan niretzako momentu horrek, badu gaitasun magnetiko bat dugu, argi eta garbi. Hemen dago jende pila guri begira, de hecho. Eta niretzako aztiaren energiaren alderdi klabea edo ez, muñeko zea, hori da. Bai, gustatzen zaite jarrezuna adibidea. Drakuinan adibidez utzete oso sona izan dela, bai. Zer gehiago daukagu energia honekin? Ba, nik esango nuke ere, geho, lehen aipatu dugu, energia maskulino bada. Sartuko gara, maskulinotasun... Bede esan dugu arroz dinela sartuko onta? Horrengatik, besterik gabe esango dugu. Ez besterik gabe. Ez? Ez dut gehiago garatuko, baina bai aipatu beharko dugu maskulinoa dela berez karta hau, beste gauza bada. Bale, berez baino igual, energia maskulino, osea ez da berez. Eske sartuko igual urrengo saioan, ez? Bi aste barruko saioan egiten dugunean zea madre gorena. Bai, nik aipatuko nuke maskulinoa dela energia eta tarotak maskulino eta femeninotan banatzen ditu energiak. Hori ez diela gorpuzten. Ulertuta tarotak beti ere ilusio bat bezala ikusten dula. Eroa ez da ez maskulinoa ez femeninoa, horrengatik irudi hori da androginoa. Dena sortu aurretik dagoen zerbait delako, ipuinaren kontakizun horren ilusioan sortu aurretik dagoen zerbait delako, eta orduan ez du bere buruaren kontzientzia, ez du horrela ikusten dena, eta behin ipuinan sartzen genean ja, konbentzio batzutan sartzen gara, eta maskulino eta femenino artean desberdintzen dugu. Eta gero ikusiko dugu aurrera junda, maskulino eta femeninoa ere, ez? Batean elkartu daitezkela. Orduan, beste gauza batzutan sartu gabe, inguruko hausnarketa batean sartu gabe, modu ezberdinetan, ez? Aipatu daiteke eta batzuk nahiago dute maskulino, femenino hitza ez erabili. Guk uste dugu, baita gure gizartean ere, gauzak horla irakurtzen ditugula gustatu ala, ez? Maskulino eta femenino bezala, eta ez hitzoiek erabiliko ditugula. Ez du esan nahi maskulinoak gizonekin edo gizontasunarekin lotura izan behar duenik, ez eta femeninoak emakumezkoekin edo emakumetasunarekin. Oso dauz. Esan zuenekin. Guazta besti batera? Bai, oain ikusiko duguna da ja, pasako gara kartaren esan nahi alderantzizko esan nahi eran. Bai? Hau da alderantzizko esan nahia. Noski. Amiga, bale, oso ondo. Orduan, alderantzizko esan nahira pasako gara orain. Venga. Like a cat and he's stuck in a moving car. A scary conversation shut my
Hot Ride-eko energia dauka, niretzako, jetxi. De Prodigyren, ez da txiguztiz, utziola. De Prodigyren abestiaren energia berdinaka honek, eta esango zuzuk dela alderantzizkoa, eta nik esan duzut, zeren abestia ere bai, da oso guapoa para nasteko. De hecho, izaten nintzen, tipiko marika jartzen duna abesti hau taberna lanean dagoenean. Nik egiten duen lana, taberna, batean, pues hori, batez ere igual gehiago, ez? Roka eta lantzuten zen eta horretan, eta nik hau jartzen nuen, zan como, divertidísimo. Jenden arpegi ikustea. Eta ze gustoa, Gwen Stefaniren bideoklipa inkluso, ze hemen agertzen da Alicia. Bai, Aliziak ez du zerkusik hartanekin. Bueno, izango du, zerratik, iguatzen eta lotura, dena da lotura. Nire antropologiako irakasle batek esan zian, hori zela importantea, loturak egitea etengabe. Orduan, pasatzako hemen, bost ordu hitz egiten loturak egiten. Baina lotura hitz egin da, Aliziak igual lotura gehiago du beste karta batekin. Bueno, bai, abetxe. Zergatik da niretzako karta... Alderantzizkoa. Karta honen alderantzizko esan nahiarekin lotura duen kanta bat. Gwen Stefani da, no doubt, taldeko abeslari oia, ez? Berriro elkartu zien, ezakit jarraitzen duten hain aktiboan. Jarraitzeko, nahizu jartzen pantailan? Zeiten jarraitu, bale? Bai, claro. Bueno, eta hau da bere lehenengo albuma bera bakarrik. Orduan, gertatzen dena da, bera idazten ditu bere letrak, nahizun album batekin eta zeukan presia handia zehatzeko, eta aztiaren karta alderantzizugunean gertatzen dena da... Hau da gara hortan, ez? Igual hobeto, eske baingo zeak diako... Hau da no doubt, nire ustez. Hau da no doubt garaia, hori da. Eta hau eta gero ateratzen du bere lehenengo diskoa. Hori da. Bere lehenengo diskoa, Gwen Stefani moduan. Dela gehiago, este palo ez? Ondi ganez? Emila behatzen dara hori ustez, no doubt. Venga, Gwen Stefani, eske, Gwen netko diago horren guarazkik. Bai. Bueno, del palo. Bai, segi, barkatu. Kontua, ze gertatzen da aztia alderebez daukagunean? Elementu guztiak hor ditugu, gaitasuna hor dugu, potentziala hor dago, badugu behar dena egin nahi dugun egiteko. Baina zu asmatzen nola, konektatu nola egin kanala, buruan dugunaren eta kanpoko munduaren artean, ez? Eta kanta honetan hain zuzen esaten duna da, zeren zain zaude. Denbora pasatzen dago, tik-tak, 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 oraindik esaten du, ez? Dakazu kriston kontratu ona, dituzu kriston baldintza ona, saltzen dituzu CD pila bat, eta zer gertatzen zaizu, ez? Atera CD bat ja egin. Eta orduan, batzutan gertatzen da askotan deitzen zaio, ez? Artisteek esaten dute, eta batez ere idazleek, ez? Horri zuriari beldurra. Bai. Eta orduan, hori zurriak. Zuriak esan nahi duna da, ez dakidala zer idatzi, ez dakit nola hasi, zer egiten dut honekin guztiarekin, ez? Nola irigitzen dut, bueno, espera. Sí. Ez que netzako horre zuriaren aurren ez dago soikan ez da inola hasi, askotan baita ere dago ez dakit nori idatzi eta baita ere askotan dago kanpo epaiaren mierda guztia. Esan nahi, decir, idatziko eten hau ez da baliogarri, ez da nahiko, ez da ona, eta bar, ez nahi, enaizi eneak endu diazu. Bota du ja, azkenean. Ez zu bota. Ez. Bultza porque alderantziz dago. Behin bino gehiotan emango diot. Hor jarraitzen baldin badu, aurrekoan ja, jonion, etzen igual inbeste nabaritu, bino, zazpi bider edo, eta gaurko izan da pixkat ja, hankaluzean naiz, bale? Eta gertatuko da. Luzentzulek badakitea, hankaluz ez zela, oso ondo. Esantan ikona da, ez dakitena, aztiaren energia hau alderantziz dagonean den sabotairena eta den hain zuzen horri zuriarena. Eta uste badagoela, eta ze barko nuke, por ejemplo, buelta emateko. Ze kartaren energiarekin alko nuke buelta eman, adibidez, ze honi, alderantzizko gora honi. Kartak berak izan dezake klabea. Eroak lagun dizaguke, adibidez. Bai. Zergatik? Eta zu zerratik izan parremutitx bat egimean nire ustez, lortuko genu alderantzizko aztiaren energia eroarekin hastia, lortuko genu, bapatia izango nuke aurrera eta ez, prejuizio guztiek kenduta eta ez, norbere buruan, goatzen zaten nola eroak zeukan motxilatxo bat, ez, behar duen guzti hor dauka, jazta. Orduan, autosabotajeren kontu guzti horri, alboratu, eta esan, tio, aurrera, intzazu pauso bat eta ez, guazen amildegira zeren behar duan guzti dauket eta ikusiko zertatuko den, ez? Orduan, forma bueltan bateko alitzak energia hori adibidez. Hori gurutzen zaituela, aroroko.
Alo loko, Bai, da? zeroa. Erarekin, eski? Niretzako, zuk esan dituzun elementuak hor daude, eta hain zuzen ere, aztiaren energiak hori guztia izan ezake barruan, ez? Beldur guzti horiek, eta dena, azkenean da, aztiak sinisten du bere showan nolabait esateko, ez? Eta ez badu sinisten ez du egingo. Orduan, besteak konbentzitu alizateko, ez? Bai. Hor dagona da, esan dugun lehenoko adibidea, ez? Drakuina lehenengo aldiz travestituta. Berak ez badu hori sentitzen, ez bada azti sentitzen, ez du inork sinistuko. Zer berez, fatxada ez da inona. Markatu. Oie. Bino, esan nahi dut, hain zuzen ere da energia guzti hori, eta energia guzti horrek behar duruan beldurrak, epaitu izateren beldurrak, elementu guzti egiten dutena da energia hau ez, kanpora ezateatzea eta hor gelditzea, kontenitua gelditzea. Vale. Gustatu zaita metx, oso ondo entzitezu, ez. Ez, egia dena, eta baita ere, igual pixat ikusten zulek ezagutzeko, ni hasi nintzen tarotaren kontu honetan ametxen gatik. Izan zen apur bat koinzidentzia, baina batez ere beraz egon, batez ere ez, zuia zeuden ibilbidea hasita. Nik hemen, hau da ez dakidena, zuk lehenoztik berez tarota ezagutzen zenun, ez? Vale. Baina, zan gehiago, como inari inguruko jendeak, ez? Zan, como, bai, zegoai, jolasteko, noiz galdetu nahizu zerbait jakin, eta agian, ez, galderaren bat egin, eta hau esan dira, edo. Nik gotzen ez, ni txikitan xurean bizin nintzen, eta orduko hartan, amari lagun bateko paretu zizkion, taroteko karta batzuk, zin Marseiako karta, eta zin txikiak, txikiak. Eta beti gortetzen zituen zetazko pañuelo urdin baten barruan. Eta netzako zen super misterioso, ez ezan gaina ezin ditu ikutu, ez? Hamak esan zian, ez hori ez da, helduen kontu dira, eta zaizer. Eta hor mazeu misterio eta magia asko. Zan como, hostia, helduak, karo, ni konturatu, gara hartan izan ditun 8-9 urte, pues ja, zaben, ni bentzaban egon fase baten zela pasatzerena magiatikan helduaro gordin batera, ez? Tipiko, konturatzen hasten zea, magia ez dagoela, bizitza dela gogorra, eta ez, dena, kasi gezurra dara, ez? Eta orduan, de repente, ohartzea, jende helduak ite zitula lako gauzak, ritualak eta lako kontua, eta zango, ostia, ze gauza rarua. Eta maila hortan ez dautzen un, tarota misterioaren ikuspegitik, ez? Eta gero interestikan, eta ez, zinean, nik uste den azkaura parte, como garai arrazionalagoak eta bestela garai magikoagoak edo, dezagun. Ni bentsa bazkat. Eta orduan, hola ezautzen nun. Baina, karo, zurekin topa nintzenean, eta, nizu ezautzen zintudan beste testu inguru batzutatik eta de repente ikustea, niretzako bat zinen persona oso, eta bakigu ez degula sinisten arrazional eta emozional dikotomia horretan, baina bat zinen apur bat, persona arrazional bat, eta ez, como metodo zientifiko eta guntu oso mentala. Eta apaten ikustazu, tarotaren kontu honetan, eta ez, hasinean solasten honen inguruan, eta, ostia, izan zen como beste deskurrimendu bat, ez? Eta beste leku batetikan gerturatzeko aukera topatu nun. Bakizu? Bai. Sensazio hori izan zen gehiago. Bai, de hecho, tarota izan da, bueno, klabea, zentzu askotan, ez? Izan da, bai. Ez bakarrik, Ez, evidentemente. Bino bai da, niretzako, eta ez dut, bueno, hemen ja sartuko gineateke beste zea, baina igual, eski ez da kasualidad, igual da serendipia. Serendipia. Esan genuen ondela biazteko zailan, serendipia. Kasualitatea dira, edo ez. Igual etorri behar izan zuen mundu mailako pandemia batek. Zertera jende piatil, zuta biok izautzeko. Noski. Eta horla pentsataz hau zen Horla pentsataz egon. Karo, hau zen plana. Hau da, Jesus Christen plana hau zen. Big Bang eta ero, hau zen plana. Pam. Bueno, kontua, niretzako, aztiaren energia baditu gauza eta elementu asko, baina niretzako aztiaren energia guzti honetan ere, erdigunea da, noski azti bada, magia. Bai? Eta hortikan esantzuntoakitikan ere, nik horri hausnartu izan dut azken boladan, hau behin entzunion norbaiti, ez? Nola, magian kostatzen zaigun asko sinistea ere, bino aldi berian, helduen frustrazio bat dago, nahi dut esan, nola behartzen zaien aurrei askotan magian sinistea modu ez dut esango, bai, ez, hiperboliko batean edo modu zehatu batean, ez benetan magia izan daitekeela, ikustea tximistak, eta nahiz eta gaur egun zientifikoki ulertu ez, nola gertatzen den tximista bat, ez, gaitasuna izatea horrekin harritzeko eta horrekin liluratzeko eta horrek zu zeharkatzeko, eta nola bapatian ez, kontatzen dizkiguten gauzaiek, esan dizkiguten momentu batian, ez daudena gezurra da, hor deskonexio bat gertatzen ere ustez horrekin guztiakin, eta errefuxa ere hortik etorri daiteke zentzu batian, ez?
eta niretzako magia oso elementu, eta fantasia oso elementu garrantzitsu bat izan da nire bizitzan, eta izaten jarraitzen du, eta ez diot uko egin nahi horri. Eta honekin guztiakin uste dut hasi gaitezkera, bertso batekin sarrera emango diogu. Itxoen, bertxora jumaino lehen. Oain da, bertxora guaz, venga, ba. Bertxoaren bizi. Bai, hemen ez du volumena, bertxoari. Txoin. Volumena. Baso lanbrotxu baten Nere Garzabalda. araze zortziko forma aldakor eta konjuru bitxiko lau bihozdun izaki pizti burubiko. Doinu baten gainean nora iritsiko, ontzak egan behorrek lurrari ostiko, izarren hautsez bete ditut bipoltxiko. Behar bada ez duzu ezer sinetxiko, baina nik enituzke begiak itxiko. Hau da, Bizkaiako txapelketa finaleko 2021ko abenduaren 18ko. YouTubeen 2021 jartzen du. Ostia, magikoa da gure bai, Hoi ere, etorkizunek ya está, punto, así es la vida. Eta honekin agurra intzun, eta nik dut lagun bat juntzela horrea, eta esaten du gure generazioakoen mileniaren arteko zirrara, bertsoa bukatu, eta bideoan pixkat ikusten da bukatzen nahi denean jendea idera galdezka, en plan, Harry Potteren melodia, sartu du, indu. Eta, nahi jartzen zait, etxetik ikusita batzutan, en plan, txitsipollo, eta ja, imaginatzut, ane onda izan behar por cierto, irabazizula, honetan izan zen, Ez dakit. Uste du baiet, oain, ja, hankasautzeko. Eta sona horietakoa, bertsoa guztu guduna, baina nezela jarraitzaia, gizon ez fanatiko total bat. Guztan zeten zute, baina ez fanatiko total bat, daitort. Ni nahi superfana, Bueno, apur bet. Bueno, pino kontua da, izan zera, sarrera perfektua, eta guretzako sarrera perfektua da honekin ere. Sarrera perfektua da. Eta Zerrekin eta Harry Potterrekin gainea. Dale, gaia da, magian sinistaren parte guzti hori, ez? Bai. Vale. Hain beldurra dakat, ez dakit noiz ostra atea berdian sorpresa, orduan, demo guztian hau... Sorpresa gazu, porque nik ekarret zuretzako, zuk ekarretzu, bueltan eretzako? Ez, nik ekarret sorpresa bat, ikusentzun. Hau zen, pasando, vale. Atea, zer da sorpresa? Osa, honekin batikoa? Ez da sorpresa. Ikusi ez dut hain. Txoin, segundo bat. Kendu berri du gauzak. Ia. Eskribatu zeiten nahi naizen, ikusten ez dauden izako. Ata pantaiatik ganez. Amets zutitu da, amets galtzamotz berdeekin doa, eta zutitu da, kaxa bat hartzen ari da. Orain kaxa hori kamarara gerturatuko du. Kamara, kanpokoi agur esan die. Kamara da gerturatuko du. Eta ikus dezazu, zer da? Txon. Marka horik, en serio, zer da, guametxe? Sonatzen dira, ze horrek, zigilu horrek, esmaz. Kaxaren zigiluak. A ver, vale, a ver. Nik emendik ez ikusi, miopia naiz. Vale, kajatxo horreta, ai ama! No way, aiza erakusten jendari badan, zer da, barita bat, ez? Ostia, hau da, freaking nivel Dios, nivel Jesus Christ, totala, zer da, etxon, alde ikutu? Bueno, ileguri berdezko kaja baten barruan dago barita bat, eta zerena da barita hau? Esan behar nizun, ez asmatu baino badakizu. Hermione Grangerena. Ostia, kurioso da, bera Gryffindorrekoa izan da, ileguri berdearen barruan egotea, eta ez horian.
Baina Slytherin. Ollivanderseko zea bada. Eta baina Slytherin. Eta du. Hogwarts. Slytherin. Oso guapo da. Badakit. Probatu zu? Bai, baina Hermionena da. Naizu. Vale. A ber, begiak ateratzeko badakit erabiltzen. Vale. Hortarako da. Baina eroingo Vale. zait eta ibingo naiz. Vale, eta nahi diguzu kontatu? Barita magikoen historia. Barida magikoen historia da, Harry Potteren oso fana naizela. Oso fanatzea. Eta ez du, osea, beste esakontasunik. Oso fana naizela eta magia guztienen kontuarekin, pues uste nun, ekarri behar nula. Ekarri bartzen nun. Hemen utzi barko zen nuke, betirako. Ez. Vale, ez. Otan ez eraz? Ez. Vale. Ez, frikismoa, Harry Potter, bota. Frikismoa Harry Potter, beste gauzen artean, hemen ni hain naiz, osea, armairutik ateatzen gauza pila batekin, hau ez da sekretu bat eztare, Ez da Harry sekretu Potter bat? asko gustatzen Ez da zait. izan. Harry Potter 11 aldiz irakurri dut. Egoitz eta biek hasi gara udantan Harry Potter berriro zerotik irakurtzen. Bai, nire ingurun gertatzen ari delako ere bai, remember moduko bat, egia, gure generazioan gukea 80. hamarkadakoak. 85, artekoak, justo erdikoak. 88 eta 91. Eta egia oso fuerte gozun zerbait izan zela Harry Potter. Iguazen ez 11 urterekin irakurtzen duteko eta guau, que fuerte nera dina, la magia existe. Niretzako bai, eta niretzako... Bai, Niretzako gaina daukana da, helduago iten zindoa zenean, liburuek zurekin, iten zien helduago, historiek beste sakontasun bat hartzen zuten, batean, dena aurren kontuak izatetik iluntasun bat hartzen hasten ziren gauzak, eta gauzak ez ziren hain politiak, eta niko goratzen dut asko, asko identifikatzen nula, nire, ez dakit beste gustatuko litzaidak esatea, liburu potoloekin, eta bakizu mundu guztiak errepikatzen dituen novela epikoekin gertatu izan dela, baina uste dut, gehienen gertatu zedan liburuekin, edo gutxietakoekin, izan dela Harry Potterekin, ezin utzi irakurtzen gaueko ordu batetan historiarekin ja bukaerarekin engantzatu, eta ohera gau pasaz bukatu urrengo egunean eskolara joan bertzela, liburuan historia jarraitu behar nuelako. Bai. Osea, ezin nuelako gelditu. bai, ne berdin pasatzean Harry Potterrekin. Eta gaina frikismo nahiko, berez adinean ja etzegokion garai horretan hori egiten dutari, porque ja 14 urterekin ateratzen ziren laugarrena, gero bosgarrena, eta nita lagun bat, maizu malabe, nahiko frikiak izaten segenun bastante denboran zehar, eta saitzen genuen pixate kola egiten dola, aterako zen liburu berriaren zai, eta hola. Bai, oso intensoa izan zen kontu guzti, Harry Potteren kontu guzti hau. Gero ja, Harry Potteren bueltan, igual jarri behar dugula fascist advisory bat, eta bueno, esan Harry Potter ez zingo bali madegu itzengo dugula ere bai, Harry Potteren egia trans pertsonen aurkako zea bat dela, persona bat dela, persona eskuindar bat dela hortaz, eta vamos, gure errefus osoa, tipa honi, tipa jauni. Bai, eta aktiboki izatea, vamos, ez ditugula liburu karretzen, hauzuk esan zenun behin, aitortzen dizut, Harry Potterrek bera trascendentu dulako aspaldi. Sin duda. Baina J.K. Rowling, wow, reina, bete a tu casa. Eta ez atera hortikan. Bai, eta nik de hecho konflikto handia ditut olako gauza egin zen ikaskotan, baditut Harry Potteran historietan niretzako esanaia handia duten gauza batzuk, esnitxa da horietako bat, Time Turner edo euskaraz ez dakit nola den. Denbora birakaria. Bai, hola esango dut, denbora birakaria, oso... Beste horietako bada, eta... Giratiempos. Bai, gazteleraz, bai. Gertatzena da, ez ditut erosi nahi, badakit diru horren portzentaia bat, eskubideen gadikan emakume horren gana. Bai, tipone boltxigura dijo, eta zerrez ez da eman behar. Gertatzen dena da, historia sortu zenean, niretzako, etzeon edo ez genekien behintzat intentzionalidade hori zegoenik, eta historia honek beste zerbait kontatzen du. Eta historia hau zabaldu da beste esparru batzutara, historia hau moldatu da ere irakurtzen dugunok eman dion egun esanagaiagatik. J.K. Rowlingek ere gauzak aldatu ditu, adibidez, Dumbledore marikazela ateazun de la puta txistera. Pero de la txistera ateazun hori zen como, madre mia. LGTB irakurle pila bat zitulako, eta behaiei historia horretan leku ere egin bertziola ulertu zulako. Orduan, guk ere forma eman diogu historia honi. Pelikulek beste esan nahi bat eman dioten. Niretzako ere, eta ni naiz liburuaren fan hardcorea, bino, niretzako ere liburu, pelikulek bai, eta bai aktoreek, Emma Watson, Daniel Radcliffe, Rupert Grint,
beste, dimentsio desberdinak eman dizkiote, eta orduan ja ez da J.K. Rowlingi dagokion eta bere jabegokoa den historia bat. Historia hau ja, nik ez dut hitz honetan erabili, bino vertikalean hitz egin zuten Harry Potteren inguruan ere, hemen esan behar dugu oso fan, eta lagun batek aipatu zunez, nik esan nula, nire hitzak erabili gabe, bere hitzetan, esan zuen, gaur egun, ez diazu lertu. Osea, berak esan zuzuk esan zenula. Eta zabitzen esaten. Hau da txoin. metazita bat. Ez da autozita, da metazita bat. Bai, bota, harkatu. Harkatu. A ber, nik esan nahi dudana da, Garazik nire lagunak esan zula nik esan nuena, oso luzean deskribatu nuena, modu oso sintetikoan, oso modu honean, osea, berak sortu zula esaldia, esaten zula Harry Potter gaur egun ja herriarena dela. Nik enun nola esan. Bale. Osea, nik esan dako zita zuri egoezten dizudana, ez da zuri, baizik eta da, Arluziagak zuri sintetizatutako ideia bat, tetikana bizutakoa. Bai. Hau argituko dugu urrengo saioan. Bueno, esatea... Klabea da, Harry Potter herriarena da, punto. Punto. Ya está. Harry Potter askatu. Esan eten zerbait da, eta hemen aitortuko dut, Harry Potter askotan gorrotagarri iruditzen zait. Eta esan ningo dut. Iruditzen zait gorrotagarrian tipoa dela askotan. Bai, sientitzen dut, bakit oso... bueno, aberragia da. Haurtzaro eta gaztaro gogorra bizan dula, batez ere private drive-en dagoenean, baina iruditzen historien zehar dela momentu askotan zaplastiko bat ematiko moduko tipo bat. Bai, bada. Eta nire oso favorita eta bate garatu, osea, edo igual, bueno ez bai, favorita, ez hostia, Hermione da, Hermione, eta Rupert askotan da, osea, Rupert, karo, aktorea ez, Ron. Askotan da, matxirlozikin bat, sintendu mucho. Eta jazta, eta hori hola da, hola irakurri izan dut, hola ikusi izan dut pelikuletan, eta Harry Potter gorrotagarri da askota, maita esan ninguet. Hermionen gatik ez balitz, Harry Potter hilda legoke aspaldi, ez legoke libro 2, libro 3, libro 4, hori benek dakigu. Bai, hasta, punto. Eta, bai, izango ez boiko la ola, eta boiko la gente a tope, baina bai, eskegia da tipo temateko modukoa. Irutzen zait. Vale. Defenditu goztu, baina, bai. Ez da gazu Harry Potteren zea barita. Dala Voldemort. Gazu Hermionena. Ni argi eta garbi naiz. Eta punto. Pues eso. Eta gainera uste dut ausardiaren inguruko irakurketa. Hala iruditzen zait, nik orokorrian ez ditut protagonistak epaitzen. Edo kosta iten zaite paitzea. Osea, identifikaziora jotzen du lehenengo. Eta oso salbuespen gutxi daude nik protagonistarekin ez badut lortzen identifikazio hori, ez badut lortzen ez epaitze hori, liburua guztua irakurtzea. Claro, bakizu zer gertatu, eta hau da, leheno esan dezun ideia horretatik tiraka, lo de Harry Potter herriarena. Esango nuke nik, oain, adibidez, berriz ere, irakurtzen nabilen hontan, eta izan da, como, oporren bukera aldera, eta izan da nahiko regresio de xente, como, haurtzaro, gaztaroko fase bitara, ez? Izan da guai irakurtza zeren ez, nuen irakurtzen Harry Potterrekin identifikatu sentitzen ditzelako, baizik eta mundu hori gustatzen zaitelako. Harry Potter oinarritago mundu hori osoa, guai dagolako, personajeak zelekutan dagoen, goatu naiz adibidez, nik nola imaginatzen nituen estenatoki batzuk, orduan oso guai izan da, osea, mundu atik irakurri, bakizu? Ez zuna irakurtzen sentitzen zalako edo Harry Potterrekin bat zoazelako egiten bidei guztia, ez? Momentu eskotan, inkluso esatu nuen, pues guai lehuk hemen honen inguruan gehiago jakitea, ez? Ez dakit, osea, nikola bizi izan dutela bentsate Harry Potterren itzulera txiki hau. Vale, nik, bai. Esan nahi nadalare, ez dakit hemen, zuk ustez, osea, benetan, ez, Harry Potter irakurtzen dugun pertsonak, edo irakurritzen dugun pertsonak, kenduta igual moda munduan sartu denean, ez? Pero uste lotura badagola frikismoarekin edo arauetan kabitzen ez ginen pertsonak eta Harry Potter benetan gustatzen zaigun pertsonekin. Ni dakit gaur egun Harry Potter gustuko dula esaten duen persona hainbat, zehala bere garaian persona buller bat, eta inkluso zela persona super guai eta garaian gustatzen zitzaion? Eta ez. Eske, ulertzezu, gero baita ere ezagutzen den jendea bere garaian oso, osea, izan da, persona bat ez friki baztertu bat, baizik eta persona bat, pues, badakina moldatzen sozialki eta badakina badaukana kapital sozial hori, eta badena frikia horren ere bai ez. Eta hori guai, pero gero beste jendeak que se montan el carro de, zuze. Hoi ba. A ver, de qué vas? Bueno, niretzako adibidez, eta hemen magiaren kontura eta fantasiara berriro, igual saio hau prestatzeko momentuan eta identifikatzen saiatzen eta hola gauzak, konturatu nintzen asko, osea, ni izan naiz, eta jarraitzen dut izaten, bine igual ja ez
horren beste edo horren beste sartuta, ez? Bino irakurle oso, eleberrien irakurle oso sutsu bat, eta batez ere fantasiazko eleberrien irakurle oso sutsu bat. Eta nik asko lotzen dut. Zein gehiago irakurrezu? Harry Potter ez denula oso potentea? Osea, baten, osea... Gustatu za, Harry Potteren ia mailan dagona, edo ez dakit mailan dagona da, Carlos Ruiz Zafonen tetralogia. Hori, magia... Bai. Baina oso desberdina da, tu, claro, sartzen du. Eta bere eleberri, benetan, nik hor fantasia munduan sartzen. La sombra del viento tau denaiz. La sombra del viento, El juego del ángel, bere eztarrak ere, El príncipe mestizo... Marina. El príncipe mestizo de Harry Potter. Es el príncipe de las tinieblas. De las tinieblas. Oie guztia. Eta gorri dut beste asko, gaur egun igual ez dut gara beste hain zeago goratzen egin intimo bezala. Bino, esan nahi dudana da, niretzako bai dula zer ikusia arauan ezkabitzearekin eta fantasiak lagundu izan diala, eta uste dut magoaren energiarekin lotuta berriro, existitzen etzen horren beste aukera batzuk sortzea. Nere ideien munduan badimazen, nere fantasian badimazen, igual gertatu liteken zerbait zen. Eta horrek, eske justo entzun dut duela gutxi Andrea Compton eta Soy una pringadaren elkarrizketa bat, podcast batean, eta honen inguruan ibili hitz egiten. Eta nola Andrea Comptonek esaten zunez, niri fan izateak askotan bizitza salbatu dit. Eta niretzako gauza hauetan izan da, beste aukera batzuk sortzea, beste mundua sortzea, babesgune bat izatea eta batean sentitzea, ez? Hori igual, noizbait, eta zenek ez du esango, Harry Potter barkatu bina, 11 urte baino lehenago irakurri dugun pertsona askok, egon gehaztai, 11 urterekin ea gutuna iritsiko ditzaigun etxera, jartzen zula, Amets Jordan Arrieta, zekitze bakize, onartu izan zara. Etxe bat bukaeran irakurri nun. Nik enitu 11 urte. Ni jazan, como ez da helduko karta hori. Ya está. Bueno, pues igual estrabiatua, ezakit. Nik hori izan hori itzuna ekatio. Oso fuerte izan nun. Eta niretzako baitzen, beste mundu batzuk pentsatu alizateko eta existitu alizateko aukera bat. Eta igual, ez dakit, kuriosoa da, ze batzutan esplizituki, gaur egun oso arraixa da, gaur egun internetekin ezak zerbait zen ereduak igual asko dira eta aniztasuna ez, gauza guztiena modelo, tamaina eta kolore desberdinetan ditugu ez. Bino, gure haurtzaro gaztaroan igual ezain beste. Eta fantasiak zekan izaera elastiko eta aldakor horrekin aukera ematen zuen esatea, beste errealidade batzu posible dira. Eta nei horrek askotan uste du salbatu egin izan hola. Bale, honi tiraka, igo audioa, dator, nire sorpresa. Ez da giztula zer den. Ez bidatu, Jode, ezin du behar dut. Arba gizun zer den, ikusiko zoia. Entzun inbehar dut bakarrikan? Entzun, gure mikroa jetxiko dute bai, entzun. En la era de los antiguos dioses, de los señores de la guerra y de los reyes, una tierra convulsionada clamaba por un héroe. Ella era Sena, una temible princesa forjada en el calor de la batalla. O sea, terrible Sena. O sea, izan zen lo más. Izan zen lo más. Bai, izan zen lo más. Bizitza salbatzaren kontzeptu horren arira, ez? Ja sartu eta sorpresa txiki hau. Nik asko flipatu nun serie honekin. De hecho, garai horretan ez zeuden 25.000 kanal irekian, zeuden asko ze gutxiago, zeuden 7-8 zen, Kanal Plus ikusten zela batzuan bezatuan ez. Eta Televisión Espainieran botatzen zuten hau. Hau da, zeta generazioko esplikatzeko mundua. Nolako zen mundua txuri beltzean. Bakizu, gaur, anekdota txorra bat, akatuko nau nire lankidea bino. Gaur badakizu ze pasazean nire lankide batekin, beti izan dugu burruka, ze justo da mugakoa, ea millennial edo zeta den. Eta beti... Azera laro eta emezortzi edo. Eta masei uste dut. Ez da mugakoa, tu? Da zeta. Bueno, berdin da, ez da diskusionetan sartuko. Berak esaten dut millennial dela, nik esan diot zeta dela. Eta gaur onartu dit zeta generazio zetakoa dela. Bakizu zeba? Zeba. Ez zekizkirako pila batzuk kentzen eta jartzen. What? Ez dugu bere izan. Zure anonimotasuna babestu badu. Zeta.m?
Osea, Ez horma. etzen kapaza. Osea, etzekien, esanien berri izan dio beste lankide bat. Ostra, hori da pixate ez persona ez autonomoa izatea, ez? Ez, hori da, eta... Osea, pilak ja... Bai, Bueno, jendeak ez daizia aldatzen pilak. Guazen- Osea, etxean diaz daude, txiko mando atarako gozak, ezagazu linterna bat, hortikan. Igual ez, Igual ez. dene joa, Igual ez. dela bateriak joa, wow, increíble. bueno, zazpi Increíble. kanal genitun, Zazpikara genitun, eta goatzen ez nik, botatzen dutela astean zehar, osea, udara uztaian botatzen zuten, abuztuan uste ez uztaian, astrenetik ostiralea, goizeko 11 eta 10 12. Eta, zan momentazo, xen hasten da, eta xenan historia guztia. Asko flipatu nunik zirenek, nik tane arreba flipatu nun bastante, flipatu a niveles ez ditutenak hemen kontatuko, baina oso fuerteki, eta, bai, lagun batekin detxo, en fin. Eta bai, izan zen, serie bat asko markau ninduna, eta de hecho baita ere zuke lehen aipatuzun beste ideia horrekin lotzen dutena ez, eta baita ere, vale, ja naiz umea, porque nintzen umea gara, eta izan ditu baita ere 10, 11, 12 urte. Egia nik oso berandu arte izan naizela oso ume. Bueno, gure garaian oso berandu arte ginen ume. Osa, bigarren baitxen hondikan ume ginen. Ibiltzen ginen jolasten Madridetara. Eta hori, harrapatu ditzakete, eta 14 eta 15 urteko hainbat jolastu bienak nerekin Madridetara. Eta gero eta gazteago izan orduan eta lehenago hasten zela gaztaro hori, ez? Baina bai, eta salbatu zian askotan, eta baita ere pixate ez uzten alo batera parte fantasioso hori. Nola baite, ez dakit, pentsatzen da baita ere, hainbat konfliktu izan eta de repente topatzea olako lekutan beste mundu posible batzuk ez, eta baita ere beste izateko era batzuk, eta ez, beste hainbat eta hainbat gauza orduan, hola funtzionau izan zune xenak ere bai. Eta era parte dene referente puskas, ni flipatzen nun, osea, ni gari hortan uste, zalantzen nola, etero nintzen edo ez. Ze garaitan egaitza egiten? 11 urte. Zain, fijatzen zea batzut, tal, eta nintzago zen tipa super atraktiba bat. Eta gaina zen, tipat super hardcore, osea, disfrutatzen nun pila nola jotzen ziren gizonei, osea, izugarri. Bueno, honekin batera, ekarri zut, hainbat datu. Bota ez dut. Hau, naizeko beste saio batekin gurutzauta, esango luzkete diela kakadatos. Kakadatos. Bueno, a ber, dikoazten bat datu, bai? Xenan inguruan. Da, 1985ean emititzen hasi zen serie bat, eta da, serie bat ez dena serie bat bere baitan osorikan da, spin-off bat. Eta hau da lo interesante. Zeren, dator, Kevin Sorbo uste zela Herkules zena, eta lehenengo hasi zen egiten Herkules, xenaren formatu berdinan, da, Herkules eta lagun bat, ez, bere Sancho Panza izango zena, tal cual, da, Herkules prota eta Sancho Panza ez laguntzaile moduko bat. Da, la pixa baita Hermione bezala, que eske, askotan laguntzaileak ez balego, baserik ez legoke. Eta, bueno, azten da, spin-off bezala, Herkules baina urte bete beranduago. Garo, ¿qué pasa? Jendeak esaten dula, guk ez zegoen hain matxiruloz egin hau. Finaleu, esta señora tiarrona, esta trotona, jendearez gizonak txikitzen, eski gizonak, igualtzun gizaki jainko, gizonak txikitzen. Eta bere, hainbat eta hainbat konfliktorekin 6 urte irauntzitun serie honek, bai? Sam Raimik produzitzen zuen, Sam Raimi bak izun orden. Hau da, kakadato bat, a la basura zuzen. Hau da, Spider-Man, egiten hasi zena, Spider-Manen lehenengo trilogia egintzuna, Sam Raimi. Eta Sam Raimiren beste kakadato bat, kita bain bala basura, bere anaiak parte hartu zuen. Bere anaia zen, pixate mozoloa zena, hola pixate patosoa zena, eta hola arpeiruze bat zuna, eta bueno, en fin. Gero txik zuzuna zue, fotartela. Gehiago, karo, zertzen, eske, Televisión Española emititzen zuten, eta Televisión Españolan zian nahiko... La 2, ez? Ez, la 1. La 1 zegoen udaran goizetako programazio bat gaztentzako zela bezala. La 2 ez, la 1. Eta gero ibilitzen saltoka xenarekin batzutan la 2 pasatzen zuten. Pero da, con las gemelas de Twin Valley. Sweet Valley. Sweet Valley, eske. Orduan, Vale, ze gertatzen da, Televisión Españolako parrilleroekin iten dutela nahi dutena serieekin, eta, bueno, programekin rokorra, baina serieekin, orduan, etzakan jarraikortasun bat.
zigoazten aloloko. Bai. Orduan, zuk inoiz etzenekin nola bukatzen zen. Zuk urtero zentzen ikusten zena, eta batzuan zin errepikatu esatzen ez, eta inoiz etzen bukatzen. Bai. Karo, ki pasa, bukatu zela. 2000 batean. Eta inorkezak nola bilatzen nintzen bere momentu. Ez ontarako, bere momentu nintzen bilatzen. Karo, hau dena da, eta produktore zikinen nahi tentzuten, ez zuten inoiz desbelatu ze gertatzen zen Lucy Lawless eta bestea, Xena eta Gabrielen artean. Eta, karo, ze gertatzen zen, porque había rollo bollo buenísimo gaina, egontzen dena hor. Eta ze gertatzen da, spoilerra ingo, azkeneko kapituluana, edo ikusiko dugu behin. Spoileatukot? Spoileatu. Pasaia hogeita bi urtetu. Ya está. Nik ez dut ikusi azkeneko temporada, pero bueno, lakitena da ze gertatzen bukaeran. Bukaeran, hile egiten da Xena. Bai, honekien. Nik eruna hiltza, bero. Sí. Eta bukaeran ematen di musu bat Gabrielek Xenari. Eta azkenengo kapituluak azkenengo minutura arte itxomar da hori ikusteko, eta pentsatzeko ia Xena baden tipa bisexual bat, porque ala definitzaute. O una señora bollera, una hetera confundida, que no es, pero hola definituzten serie osoan zehar. Bai, ez, ados da denekin, ez? Bai. Hombre, claro. Bueno, dazkatik, como grabatu, kapitulu gogoangarri batzuk, ez dura kontatuko, sin más. Eta hori kontatuko. Bueno, dazkak kakadatu gehiago, es que igual, mucha mierda, jaz? Xena ninguruan, Xena antatu ninguruan. Gehiago, nahi zua gehiago kontatzea eske mendako horrele bat irikitak, madre mia. Alizute esan, berak zaun zaldia, argo izan azuna, zaz gala dobleak, Vale. dobles de caballos. Gero, Lucy Lawlessek bazaukala doblea, baina Gabrielek ezetz. Vale. Gabriel, Gabrielena molatzen zuen pila bat, porque, karo, Gabrielen gudari bilakatzea. Gudari bilakatzeko bidea. Azten da makil batekin. Bai. Hangoeko makila. Eta bukatzen du, tridente batzukin, matando a todo kizki. Orduan, dau garapen bat ere bai berea superinteresantea dena. Oso, porque azten da oso inusente, oso ume bezala, eta es como que bizitzak iten du ahaldundu, porque, a ver, Xena venía ya zumbadísima. A ver, Xena da erdi jainkosa gaina. Da, ez, erdi jainkosa, erdi lurtar, orduan, karo, da superbotereak indarpia eta zaizer. Eta ero, zer egin titu gozaiek ez. Bai, aro... Pa! Eta, aro horrekin txakaran izan azun. Vale. Ez zagoatzen? Pues txakaran izan azun. Karo, Gabriela gutako bat. Bai, nahi Gabriela gustatzite den, Ez que oso guai, eta gaina, zagan parte bat, hola, bizi dauteko laguntzen duna dela, zentzu komu pixka bat. Xenak ez zaukana. Xena iba con sus movidas personales, bere ez, barruko mamu guztioekin, como, aurra zijoan. Eta Gabriel zan, como pixat, templa biteziena. Orduan, karo, beraka prozesu oso bat. Osa, nik usten dut, Xena dakala boyerizazio prozesu bat serian zehar, eta Gabriela dakala ahalduntze prozesu bat, porque venía boyera. Osa, Gabriela venía boyerísima. Zetorren, hombre. Eta oso interesantea da, nola dikoan ahalduntzen ez soilik teknikoki, porque, claro, zu imaginatu, basentzea, makil batekin, con un palo asentzea borrukatzen, bukatzen duzu izaten ez, como, super teknikoa, eta, eskedia, sarde batzuk. Sarde horiekin. Orduan, hori guztantze pila bat. Eta pena da, Televisión Espainolan ez eman izana seria oso goitibera hasi buka. Eta nahi dut, eskara bat egin, dela Amaika Telebistan, mesedez, nahi dut seria euskaraz, lehenengo temporatik azkenengora. Guk bikoiztuko dugu. Guk ez dugu ikoiztuko, baina mesedez, naizeko jendea, ez? Ahots polita dakan jende asko, gaude segun ez, badago. Hortaz, favorez, bikoizketa lana Xena printzesa gudaria ekartzeko euskarara. Hori da nik eteten eskaera. Ederki. Bai? Bai. Oso. Bai. Bale. Ni serietan guatu nahi gertatzen da luz geltuko zaigula. Segi, sí. Gero esan digute, adeula segi eta gero moztu. Bale, ni Buffy guatzen nahiz asko. Niretzako, Buffy nik oso berandu, berez nik lehenengo izan nun, sorginduak edo embrujadas, lehenengo crash bezala. Buffy baino lehenago? Buffy beranduago, Buffy lehenagokoa da, baina Buffy botatzen zuten Kanal Plusen. Eta nik enun Kanal Plus. Baina Kanal Plus irikian botatzen zuten. Bai, nik enun sintonizatzen. Eta orduan,
kontua da, nik ezagutu nula lehenengo embrujadas, bino, geho, ezagutu nun Buffy, zera, DBH irun edo DBH laun, osea, 15-16 urtekin, Te pilla un poco tarde, ez? 4 botatzen zutenean. 4! Ostia, orduako jaso zarra zen. Claro, Vale, igual, vale. hasi ziren 4 botatzen ja bukatze hartzean, edo bukatu Vale. zen. Wow, fijísimo bukatu zera. Eta izan un kriston enganche fuertea. Osea, oso enganche fuertea. Eta niretzako Buffy izan zen, eta beste, vampiros. osea, gauza askotan, Michelle Gellar ez azun tipak, ez? Sara Michelle Gellar. Sara Michelle Gellar. Bai, eta jo, hor ikasketa oso fuerteak zure burua maitatzearekin zeuden, Joss Whedon da zuzendaria, bueno, uste dut badizula bere gauza turbiak ere, pero bueno. Bueno, Osea, oso gainera... Flautu zauzen pixatola da, ez? Gauza turbia, Bai. gertatzen egon da guztia. Bueno, ez dut guaipatuko. Gertatzena da, osea, itentzula kriston zeapila bizitun, kapapila bazitun, eta hor zeuden bakardaren inguruko hausnarketa, nola, zea ez, vampiro iztari ezakit nola esan ez, izatea bakardarekin bat zetorren desberdina zen eta zerbait berezia zeukan, bino beti ingo zion bakarri sentitzea, eta nola berak aukeratzen duen bere burua, ala ere, eta fokua ikasi behar duen beregan jartzen, osea, bazen beste ikasketa batzuk trascendentalak eta nik engantxe oso fuerte izan un Buffyrekin. Nik ere bai, gero bota kaka, bueno, ez da kaka, da super interesante datoa. Nik duzu nahiz botatzea, bale, pues, ordutegi familiarrean lehenengo erromantze LGTB boieroak asonetan Buffy Cazavampirosen agertu zen, estatu batuetan behintzat. Izan zela Willow, sorginaren eta beste sorgin bat ezagutzen zuen, beste sorgin baten artean, Tara. Bai, eskike guai. Eta Willow zen, super. Eta gainea da, osea, da emakumeen aldarri bat, emakumeak dira denaren gai beti, Joss Whedonek esaten zuen, ez? Ikusi zula serie bat, eta nola izango litzaten oso potentea emakume rubia estereotipo, ez? Beti beldurrezko pelikuletan edo horrelako pelikula batean laguntza beharko lukeen pertsonaia bat izatea benetan eguna salbatzen duen, bukatzen duna, ez? Eta hortik abiatzen da ideia guztia, eta nola, osea, Buffy denan gai, bueno, eski hau ja spoiler pila batengo ditut. A ver, Buffy spoiler. Ja, Buffy da... Buffy zen vampiro eiztaria. Ez que nola esaten euskeraz. Vampiro estaria. Vampiro estaria bat zen, eta kontatzen duna historia da, aukeratzen dela generazio bakoitzan vampiro eiztari bakar bat, orduan horrek daukan zama beregan, ez? Beak salbatu behar dula mundua, eta gainetik dauden araua gaina, osea, patriarkalak diela daudela tipo batzuk bearen gainetikan beira, eta Buffyk sortzen du familia hautatu bat, nola baita esateko, deitzen dela Scooby Gang, ezakit, bueno, Scooby taldea edo, ezakit ez, talde bat, diela pertsonaia oso desberdin eta arraro eta frikien talde bat, eta elkarrekin lortzen dute, ez, pues, gauzak gainditzen jutea, eta gaina bukatzen du historia, osea, Buffy da protagonista, eta Buffy da berez mundua salbatu behar duna, baina bukatzen da historia garatzen modu batean. Ostia, egiz ezakitela nola bukatzen den? Osea, spoilerra ingo diazu. Naiz bitea? Bai, hombre, claro. Willow bukatzen izaten benetan boteretsuena historian. Eta Buffyren azkeneko ikasketetako bada jakitea, osea, ez, bere ego txek hori egitea, eta, osea, boterea ematea, ez, Willowek berdu nola esateko eiztariaren boterea benetan lortu alizateko, ez, azkeneko etxaila garaitzea. Vale. Eta, oso, eske dena da. Wow. Erosin nitun, osea, garai horretan berdina, ez zenekan filmin, ez zenekan Netflix, ez zenekan olako ezer, eta lortu nitun DVD guztiak, ez zegoen Amazon, junber nintzen dendaz denda, goatzen naiz, irugarren denboraldia, enula inun lortzen, eta azkenean Media Marken zeola zea bat, zertako eta mutantza batean 7 denboraldiak galtzeko. Benetan izan metx. Bai, eta hemen ere galdu zituenaren anonimotasuna babestuko dut, bino orainiko goratzen naiz ez dut barkatuko. Hombre, claro. Bai, eta ja ez du, ez da inoiz berdin izango. Hamaiz, sentitzat pila bat. Vale, embrujasen inguruan ez dena hitz egin, sorginduak. Ze denborakin baitare, osea, bere momentun bai ikusi da izar, baina denbora netzako gazi zartu den serie bada. Nei gustatzen zait saltze batikan, egontzelako bigarren temporatikan, hirugarren temporatikan, laugarren temporada salto bat, eta aktoretako batek esan zuen Brooke. Bai. Esan zuen, que no olvidasen de pagar bien zerbait. Eta orduan bota zuten seriedikan, topau zieten beste izpa bat, a lo loco, eta ez zen palante. Bai, gaina modu txarra marrean. Palante, con embrujadas. Eta orduan, del palo, bueno, bai, momentuan zen, como, que guay, la magia tal, gero, eske, gaina serie txarra dela. Bai, nahi motz, osea, asiran igual... Eta ero super... Asiran igual ez zain beste bino, nahi momentu batean motz gelitu, osea, adin horretan ere motz gelitu zitzaidan.
Eskaxa zen. Bai. Eta, bueno, gara parte, gaizki zartuen serie bat da efektuen gatita guztirik, y ya está, o sea, 2003 irudaz como, wow, que fantasia como brilla, eta ahora da como, madre mía, los pixels. Egia da. Eta bestela, irudaz nahiko ñoñoa zela dena. Ñoñotasunaren alde beti, ere bai, oza, haupa ñoñoa. Pero ñoño bat, etzena guztiz guaia. Ba, jazta, ez gara egun ez zer esaten. Orduan, geratzen gara gaur, Harry Potterrekin fascist advisorirekin, fora jotaka, gero gatzen gara zearekin, Xenarekin eta bere prozesu boierizatzaia, eta Gabrielen anuntze feminista, eta Bafiren historia. Willowekin egitan, oza, Willow egitan. Nintzen Buffy, Bueno, bai, pero bueno, txika, bakizu ni bedur pasatzen duela txikitan, Buffy ikusten. Ez que nik berandu Beldura baten zaten. Bai, nik berandu ikusten. Vampiro beldura baten zaten. Ez que oso guai. kutre eta txungoan zian, como buf. Oso itxus, bai. Oso groteskoa zian. Bai. Eta beldura baten zaten. Bai. Ez dakit, gaurko saioan magoaren energiarekin zerbait esango nuke? Nik magiaren aldarra ingo nuke. Eta jarraitu nahi dut. Osa, nahi dut aurkitu helduentzako Harry Potter berri bat. Euskeraz. Haure, aldarri bat, naiz, bueno, ez garari esango digu, egiteko favorez Harry Potter bat, helduentzako. Oso ikan, Etxeko lana jarriko itzazuko. Mundu magiko oso bat sortzean nahi dugu, berriz ere. Bai. Ilusionatzeko. Dino, bai. Eta azkenian, pues, bukatuko dugu igual abestitxo batekin. Bai. Aterako gara fantasia gironetatikan. Ez. Kantarekin esaten dugu. Jarretzen dugu. Bueno, pues fantasiarekin jarraituko dugu. Bino, bukatuko dugu Madonnaren kanta batekin. Fantasiarekin ez zuzen. Eta da, energiarekin eta guazen aurrera eta inorrekin hau geldituko. Eta bota nahi duzun guztia, ze nik egin dezaket eta egingo dut. Eta itxoen, jumaino lehen, gure sare sozial digitalen, segida, vale, Instagramen abildua alde erantziz, eta Spotifyn ere bai alde erantziz saioa bilatuz topatuko dituz, eta hoxe, horrengo arte. Bai, bi aste barru arte. This. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid, get stupid, get stupid, don't stop it. Get stupid.